Euskal Herriko itzuliko bosgarren etapa jokatu da gaur, Lekumberrin hasi, Oiartzunen amaitu da, Lekumberriko irterako irudiak ari gara ikusten, hortxe Jose Luis Korta, Aitor Hernandez, Mendiko sailkapeneko liderarekin eta hementxe lasterketako lidera ikusi dugu, Relax Gam taldeko Angel Vicioso. 169 kilometro ibilbidean 6 mendate, bigarren mailako uitzi, usategi eta agina, aritxulegi, jaizkibel eta erlaitz elmugatik oso gertu. Erlaitzetik elmugara 17 kilometro besterik ez. Eguerdiko ordu bat aldera eman zaio irtera eta irtera puntuan 147 txirrindulari azaldu dira. Danilo Di Luca ez da azaldu beraz, lasterketa utzi egindu Liku Igas taldeko txirrindulariak. Sailkapen nagusian, 17. postuan zegoen Danilo Di Luca, lideraren gandik 2 minutu eta 45 segundura. Eta gogoan izan, orain dela 2 urte, 2005ean Di Luca irabazi zuela Euskal Herriko itzulia. Berarekin batera ez dira azaldu, irtera puntuan, Osoni, Kessler, Specialetti, Fedrigo eta Schroeder. Gero, etapan zehar, jende askok lasterketa uztea erabaki du, izan ere eguraldi oso txarra izan dute gaur txirindulariek, eta esan bezala horrek lasterketa asko gogortu du, eta jende asko etxera joan da. Eta pasierako irudiak ari gara ikusten, egunero bezala txirrindulari asko tropeletik salto egiten, ihesaldia antolatu nahian, ihesaldia harrapatu nahian. 3. kilometrorako, 20 txirrindulari aurretik joan dira, baina tropelak ez die baimenik eman, Relaxeko txirrindularia jarri dira tropelaren buruan, bere alarrapatu dituzte, 6. kilometroan Egoi Martinezek egindu salto tropeletik, metro batzuk hartu ditu, Tino Zabaiak bat egindu Naparrarekin, eta horrela izan da etapa hasiera. Gero Alberto Contadorrek ere erasoa jo du eta horrela uitzin gaurko lehenengo mendatean, lehenengo postuan pasada Discoveryko txirrindularia Aitor Hernandez bigarren izan da, 3. Maxime Monfort Cofidis taldeko gizona. Uitzi jetxi, usategi eta gaurko bigarren mendatea eta bertan hasiera gaurko etapako benetako saltsa. Juan Jose Kobok, sailkapen nagusiko 3. sailkatuak saltu egin du tropeletik, ihesaldian sartu da eta atzean gogor egin behar izan du lan Relaxek. Usategietan Aitor Hernandez izan da lehena, Monfort 2., 3. Kobo, 4. Mikel Astarloza, usategi eta jetxi eta begira zer gertatu den ihesaldian. Alberto Contador atzeraka begira zetorrela, gure motoaren kontra zuzen zuzenea joan da lurrera joan da, Maxime Monfort ere lurrera min hartu du Cofidis taldeko txirrindulariak, lasterketa utzi egin behar izan du eta lasterketaren buruan taldetxo hau geratu da. Euskaltel Euskadikor 3 ordezkari sartu ditu, Aitor Hernandez, Jorge Azantza eta Mikel Astarloza, Kaiste Parnek ere beste 3, Fran Perez, Aitor Perez Argieta, Zegamarra eta David Arroyo, Lamprak ere bigizon zituen iesaldian, Patxi Bila irudietan dugun txirrindularia eta Caruso ere sailkapen nagusian oso ondo kokatuta zegoen, 13. postuan lideraren gandik 2 minutu eta 34 segundura. Hala ere, zalantzarik gabe gizonik arriskutsuena Juan Jose Kobo Saunier Duval taldeko txirrindularia zen. Gaurko etapako 3. mendatea igotzen ikusten ditugu, taldea gero eta txikiagoa. Aurrean erritmoa markatzen aginan gora Juan Jose Kobo, zalantzarik gabe ihesaldiko gizonik indartsuena, agina lehen mailako mendatea etapako 87. kilometroan, hortik helmugara 72 kilometro geratzen ziren, eta begira tropelaren buruan, Jesus Suarez Cuevasen mutilak lanean. Esan bezala, etapa hasiera-hasieratik lan egitea tokatu zaio gaur Viciosoren taldeari, hor da Mancebo, Vallejo ikusi dugu, Sánchez Pimienta, Oscar Sevilla ere gertu lehen postu horietan, eguraldi txarrarekin aurretik Juan Jose Kobo zegoen sailkapen nagusian gaurko etapa hasi aurretik gizon honek, Kobo Kantabriarrak, minutu eta 54 segunduko atzerapena zuen liderarekin Angel Viciosorekin, eta ginean gora Juan Jose Koboren erritmoari eutsi dion bakarra Mikel Astarloza izan da. Sekulako igoera egin du Saunier Duval taldeko txirrindulariak. Gainetik Kobo lehen postuan pasada, Astarloza bere gurpilean, atzetik 30 segundura
Quick Step taldeko Barredo, berarekin batera Patxi Bila, Aitor Perez Arrieta eta Pasamontes pasadira, 57 segundura beste txirrindulari batzuk, eta 2 minutu eta 54 segundura Tropela, Tropelaren buruan Relax taldeko txirrindulariak, hau Barredo da Patxi Bilarekin, baina erne Tropela saltzen denean, belaino horren artean, Samuel Sánchezen erasoa ikusiko dugu, begira, pankartapetik pasatzerakoan, hortxe, ia ez dugu ikusi, baina Samuel Sánchezek erasoa jodu aldapa bera aginan, hortik helmugara 72 kilometro geratzen ziren, jeitsiera ikusgarria egin du. Samuel Sánchezek Euskaltel Euskadiko Asturiarrak errepide bustiarekin txirrindulari oso trebea da jeitsieretan, arriskatu egin du eta atzean utzi ditu Tropeleko beste txirrindulari guztiak, agina jetxi berehala Aritxulegi igo behar izan dute bigarren mailako igoera. Aritxulegin gora, Damian Okunego arazo bat izan du, zulatu bat, hala ere taldekide batek gurpila utzi eta berriz ere pankarta petik pasa direnean bat egin du Tropelarekin. Aritxulegiko tunela eta Aritxulegin kobo pasa da aurretik, berarekin batera Mikel Astarloza eta hauen atzetik Samuel Sánchez, Aitor Perez Arrietarekin batera, pentsa, aginan bera, Tropeletik salto egin, aurretik sakabanatuta zeuden txirrindulari guztiak harrapatu egin ditu Samuel Sánchezek, eta berehala bat egin du lasterketaren buruarekin, beraz harrapatu egin ditu Juan José Cobo, Mikel Astarloza eta Aitor Perez Arrieta. Erakustaldi haundia eman du tarte horretan Euskaltel Euskadiko txirrindulariak. Oiartzungo tarteko helmugatik, lau gizon hauek lasterketaren buruan pasa dira, hortik helmugara 52 kilometro geratzen ziren, hortxe irudia, Mikel Astarloza aurretik, Juan José Cobo, Aitor Perez Arrieta eta Samuel Sánchez, bi euskaldun lasterketaren buruan, Mikel Astarloza pasaitarra eta Aitor Perez Arrieta zegamarra, Euskaltel Euskadik bi gizon zituen hor, eta Mikel Astarlozak gogor egin du lan Samuel Sánchez aurrera eramateko. Hortxe da, pasaitarra, etxetik oso gertu, zuen guztia ematen ari zen hor, Mikel Astarloza, jaizkibel igotzen hasi arte, bere gurpilean Samuel Sánchez, honen atzean Juan José Cobo eta Aitor Perez Arrieta. Sailkapen nagusian gogoratu, Juan José Cobo minutu eta 54 segundura zegoen, Samuel Sánchez 2 minutu eta 11 segundura, beraz, 17 segundu zeuden, Cobo eta Sánchezen artean, Cobo aurretik noski. Hor da oraindik ere Mikel Astarloza, zuen guztia eman eta gero, berehala ikusiko dugu, alde batera egin du pasaitarrak, 45 kilometro faltan utzi du Samuel Sánchez bakarrik, hori bai gaur ere, lana ondo eginda gero, etapa bikaina egin du berriz ere Mikel Astarlozak. Jaizkibe ligotzen Samuel Sánchez, Juan José Cobo, beraiekin Aitor Perez Arrieta, pixka bat atzerago Mikel Astarloza eta Tropela minututik gorako atzerapenarekin, beraz, emozio handiko lasterketa bizi izan dugu hor, ikuskizun bikaina eskaini digute gaur txirrindulariek. Egunero ari gara esaten, talderik sendoena, talderik indartsuena, Saunier Dubalena dela, gizonik indartsuenak dituela Josean Fernandez Matxinek, asteazkeneko etapan, Saniarra kutsa handia egin zuen, Cobo lider zen, bizioso iesaldian sartu zen, eta esan bezala galtzaile nagusiak Saniarrakoak izan ziren asteazkenean. Gaur berriz, txapela kentzeko etapa antolatu du Josean Fernandez Matxinek, Cobo iesaldian sartu du etapa hasiera-hasieratik, eta geroago ikusiko dugun bezala, Koldo Gil eta Martxant ere erasoan lasterketaren buruan azaldu dira. Euskaltel Euskadi ere ausart, gaur aurretik txirrindulari asko sartu ditu, iesaldietan gero erasoa jodu aldapa bera Samuel Sánchezek, Astarloza oraindik aurretik zuen, honek lan egin dio jaizkibel igotzen hasi baino lehen, eta urrutitik saiatu da gaur Samuel Sánchez, beraz ikuskizun bikaina izan dugu gaurko etapa honetan hor. Juan José Cobo asarratu eginda Euskaltel Euskadiko kotxearekin, jaizkibelen gora ia igoera guztia Samuelek egindu Euskaltel Euskadiko txirrindulariak, hor Cobo aurretik eta bi gizon hauen atzetik Aitor Perez Arrieta. Lasterketa politari da egiten zegamarra, pixka bat atzerago Mikel Astarloza begira, lehen esan dugu
Atzean geratu dela esfortzu ikaragarri egin eta gero baina azkenean indartxu ikusi dugu. Jaizkibelen gora eta tropelaren buruan lehen esan duguna. Relax taldeko Paco Mancebo, baina bere aurrean Kais Depart taldeko txirrindulari bat, lehen postu hoietan Alejandro Valverde, Jose Angel Gomez Marchante, Maiot Berdearekin ikusten dugu iazko irabazlea, Koldo Gilere oso ondo kokatuta favorito guztiak lehen postu hoietan, baina lanean orain Eusebio Unzueren mutila. Korda Angel Vicioso lidarra, bere ondoan beti bezala Oscar Sevilla, eta Jaizkibelgo pankartapetik Samuel Sánchez eta Juan José Cobo aurretik pasada Euskaltel Euskadiko txirrindularia, bere gurpilean saunierrekoa. Hirugarren postuan atzerago Mikel Astarloza, beraz pasaitarrak atzean utzi du Aitor Pérez Arrieta, eta laugarren postuan pasada Jaizkibelgo gain honetatik Lampre taldeko Damiano Kunego, honek ere tropeletik saltu egin du eta berehala ikusiko dugu hortxe, Lanpreko gizona laugarren postuan pasada. Damiano Kunegoren atzetik Aitor Pérez Arrieta pasada, eta Zegamarraren atzetik oso gertu tropeleko lehen sailkatuak. Hortxe da Aitor Pérez Arrieta, beratzetik Schumacher, Baljabetx, Valverde, Rebellin, Angel Vicioso liderra, Marchante, Koldo Gil, beraz favorito guztiak. Lasterketaren buruan pasadiren bi gizon hauen gandik ia bi minutura, beraz bi minutuko atzerapenekin pasada Jaizkibelen tropela, hortik helmugara 37 kilometro geratzen ziren eta beste igoera bat. Bigarren mailako Erlaitz igotzen ikusten ditugu Kobo eta Sánchez, Kobok Sánchez justu xamar zegoela ikusi, erasoa jo eta atzean utzi du Euskaltel Euskadiko txirrindularia. Jende asko Erlaitzen, eta begira Saunier Dual taldeko Juan José Cobo oso oso indartxu. Atzean pot eginda geratu da Samuel Sánchez, gaina pasa eta aldapa bera ikusi dugu Juan José Cobo azken metroak aldapagora Euskaltel Euskadiko txirrindulariaren zat, basadu pankarta, hortik helmugara 17 kilometro terdi. Indarri gabe geratu da Samuel Sánchez, eta benetan harrigarria Juan José Cobok egindako etapa. Ia hasiera-hasieratik ihesaldian sartu da, aginako egoera adibidez bakar-bakarrik egindu, hala ere indarra izan du etapako azken kilometrotan, hortxe Erlaitz jetxita gero bakar-bakarrik lasterketaren buruan, Erlaitzen gora gainera bere taldekideek Marchantek eta Koldo Gilek ere erasoa jo dute, tropeletik salto egin dute, eta bigizon hauek ere bakar-bakarri joan dira Samuel Sánchezen bila. Begira, Koldo Gil eta Gomez Marchante zer gertatu zaien Saunier Duval taldeko txirrindulariei. Koldo Gil aurretik zen, lurrera joan da Marchantek ezin izan du Koldo Gilen erorikoa saiestu, berehala bizikleta hartu, Josean Fernandez Matxinek berak, zuzendariak berak bultzakada bat eman dio Marchanteri, baina gero ikusiko dugun bezala jota geratu da madrildarra eta atzean geratu da Jose Angel Gomez Marchante. Bitartean lasterketaren buruan gero eta indartsuago Juan José Cobo. Oso oso indartsua amaitu du etapa, Erlaitzen 20 segundu atera dizkio Samuel Sánchezi. Samuel Sánchez txirrindulari trebea da jetxieretan, baina hala ere hortik helmugara 17 kilometro hoietan beste 40 segundu sartu dizkio Juan José Cobo. Kortxe, bigarren garaipena aurtengo Euskal Herriko itzulian, bigarren garaipena bere ibilbide profesionalean, bere laugarren urtean, bigarren postuan minutu eta 3 segundura iritsi da Samuel Sánchez jota. Etapa bikaina egin du Euskaltel Euskadikoak, ausart jokatu du, azkenean indarri gabe geratu da hirugarren postuan Koldo Gil burlatarra, gaurko lehen euskalduna, hortxe minutu eta 29 segundura, minutu eta 50ra, Rebellin Rodríguez, Baljabetx, Schleck, Kunego eta hortxe Vicioso liderra, minutu eta 55 segundura iritsi da, beraz segundu bakar bategatik galdu du lehen postu Angel Vicioso. Bitartean begira, gaurko irudietariko bat hauxe izan da Marchante negarrez lurrera joan denean, Samuel Sánchez oso gertu zuten Koldo Gilek eta berak, azkenean 4 minutu eta 48 segundura sartu da
lasterketako gizonik indartsuena izan da Gomez Marchante gaur negarrez amaitu du. Garaipena, bigarren garaipena urtengo ekitaldian Juan Jose Coborentzat eta berriz ere, biharko erlojuaren aurkako proba bakarrik falta denean, lideraren maiota jantzidu berriro eta orain segundu bakar bateko aldea du biziosorekin. Madre mía, estoy súper crecido, pero bueno, es una lástima por el equipo, por los compañeros, porque podíamos haber estado los tres ahí adelante. Pero bueno, son cosas de carrera y no, a veces no se puede evitar las caídas y bueno, ha sido una pena. Si recuperas, ¿te consideras favorito? No. Yo como vicioso, realmente si solamente estoy un segundo, es muy difícil porque él es no un especialista, pero siempre ha hecho muy buenas cronos y ahora, aunque haya perdido tiempo, él está en un buen momento también de forma. Bueno, nire lana hor bukatzen zen, ez pixka bat, nire helburua zen ba, Samuel Horre jaizkibeleko lehenengo rampan, ba, mi minutuko aldearekin iristea. Horrela izan da, eta hortik aurrera ba, berari zegokion, ez? Pena izan da, pentsatzen genuen ba, bako baino indartxoago izango zela, eta pentsaz, ba, erlaitzen ezin izan du aurrera egin, eta bueno, ba, podiumarekin konformatu beharko da. Sí, ha sido una etapa durísima, Sorningen tenía un equipo, pero nosotros también tenemos un gran equipo y hay que quitarse el sombrero ante ellos, porque habían hecho una etapa impresionante. Sí, yo creo que la pena ha sido esa, ¿no? Ya teníamos a Samuel cogido, nos habríamos plantado en meta pues con un minuto y medio fácil sobre el grupo de vicioso y habría sido, pues la verdad, precioso, ¿no? Llegar con Cobo por delante y luego nosotros dos ahí. Bueno, un segundo de diferencia ahora para tu compañero Cobo sobre vicioso, mañana contra el reloj, 14 kilómetros, ¿cómo lo ves? Hombre, yo creo que para mí es favorito Cobo, ¿no? Es un buen contrarrelojista, está en un momento de forma muy bueno. Lo que pasa que, bueno, hay que ver a ver cómo, pues eso, la cabeza, ¿no? La presión, el verse, pues eso, pudiendo disputar una carrera como País Vasco, pues a ver qué tal lo asume, ¿no? Unas opciones muy bonitas de hacer historia, ¿no? Porque en casa, bueno, en la casa de Samuel Duval está en Erandio, la empresa está en Vitoria de climatización. Para nosotros era muy, muy importante tener contento a Carlos Doria, a Samuel Duval Clima y a toda la empresa que ha apoyado tanto por nosotros y que esta victoria de hoy se la dedico a ellos. Prácticamente a mitad de Airlights hacia arriba, yo pienso que Cobo me venía viendo que el paso mío no era bueno y me arrancó, yo no he podido salir, iba ya, pues eso, con un locotón encima ya que no veía la carretera y prácticamente hasta meta ya venía ciego, ¿no? Pero bueno, el ciclismo es así, yo he jugado a ganar, no quería quedarme quieto atrás esperando a que atacasen otros, he preferido tomar yo la iniciativa y apostar al 100% y mira, casi no sale. Ahora nos ha valido para estar terceros y a ver si mañana conseguimos mantener y optar a la victoria de etapa. ¿Cómo? ¿Alguna queja o no? No, bueno, un poquito, ¿no? Porque al principio en Jaizkibel no me pasaba relevos y yo, jolín, le recriminaba un poco al director, que querían, que les hiciese yo la carrera. Él era más beneficiado que yo, porque él, en la general, todavía estaba por delante de mí. Entonces, yo pienso que la colaboración tenía que ser mutua, tanto como él como la mía. Yo, por mi parte, tenía toda la colaboración. En ningún momento le he dicho que yo no iba a pasar el relevo, al revés. Yo iba a tirar hasta donde llegase y pienso que ellos es lo que tenían que haber hecho en ese momento. Luego, sin embargo, ya hemos tirado los dos y ya fenomenal. Me alegro por él, porque él ha hecho una carrera también magnífica, igual que yo, y me alegro también por lo que ha hecho y también Samuel Duval, que ha sido digno de mención, ¿no? Manik uste dut, behar bada, guztion eri mugat jarri bat zehola, ez? Beste erabatzutan, ba, guztiko zuzendariek eta taldeko zuzendariek, ba, bueno, gure osasunan gatikan alako tutela bat dute edo alako erantzunkizun bat hartzen dute, eta nik uste dut, ba, ibilbideen gogortasunan ere bai, hartu beharko luketela, ez? Mugo bat jarri behar da. Nik uste dut, gaurkoa ikusita, jendien nola jatu den ikusita, ba ez dira ona inorrentzat, ez? Ni lehena naiz, bueno, espektakuloa ematen eta jendia, bueno, ondo pasatzera nahi dutena, baina nik uste dut buruz jokatu behar dugula eta norberak bere responsabilitateak hartu behar dituztela, eta honeri mugo bat jarri behar zaiola, ze hau ez da gizakion, ez da gizabidekoa edo. Etapa oso gogorra izan da Juan Jose Cobo irabazi du Samuel Sánchez minutu eta iru segundura, hirugarren Koldo Gil minutu 28ra, laugarren David Arrebelin minutu eta 50 segundura, denbora berean Joaquin Rodríguez. Eta datu bat, gaur 55 txirrindulari joan dira etxera. Hauen artean, 6 ez dira irteran azaldu, artean Danilo Di Luca zegoen, 36 ez dira helmugara iritsi, eta beste 13 iritsi bai, baina kontrola itxita iritsi dira. Pentsa beraz, zer nolako etapa izan den. Sailkapen nagusian, Juan Jose Cobo berriz ere lehenengo postuan, segundu bakar batera Angel Vicioso,
Samuel Sánchez hirugarrena da orain minutu eta hogeira, Koldo Gil laugarren postuan minutu eta berrogeta mairura, bosgarren Tadek Baljabek bi minutu eta bost segundura. Mendiko sailkapena azkenean Aitor Hernández entzat. Euskaltel Euskadiko ermuarrak irabazi du beratzetik Beltran, Astarloza, Kobo eta Jen Boyd sailkatu dira. Tarteko helmugetan, Iker Flores da lehenengo postuan 9 punturekin, Boitek ere 9 ditu. Hirugarren postuan, Iker Floresen taldekidea Fuerteventurako Vicente Ballester 6 punturekin. 6 puntu ditu baita ere Juan Jose Kobok eta baita Mikel Astarlozak ere. Puntukako sailkapenean, liderra bera lehenengo postuan 62 punturekin Juan Jose Kobo, bigarren sailkatua Jose Angel Gomez Martxante 50 punturekin, hirugarren Samuel Sánchez 46 puntu ditu Asturiarrak, laugarren postuan Angel Vicioso eta bosgarren Koldo Gil. Taldeka Saunierrek lehen postua berreskuratu du gaurko etapa honetan, bigarren postuan dago orain Caix de Parn 9:35ra, hirugarrena da orain Lampre 9:43ra, laugarren postuan Relas Gam eta bosgarren Yellowsteiner. Euskaldunei dagokionez, laugarren postuan da sailkapen nagusian Koldo Gil, lideraren gandik minutu eta 43 segundura. 18. postuan da Mikel Astarloza, 20. Iker Camaño, 29. Mingen Fernandez, 30. postuan Patxi Vila. Bihar 6. eta azken etapa Oiartzunen, 14 kilometro erlojuaren aurka, emozio handiko lasterketa izango da. Bi lehenengo sailkatuak segundu bakar batean daude, Kobo eta Vicioso, eta ez dago bat ere argi zeinek irabaziko duen aurtengo Euskal Herriko itzulia. Bihar ezagutuko dugu beraz 47. ekitaldi honetako irabazlea.